Gaurko lehen elkarrizketan iraganeko ateak irekiko ditugu, izan ere ondo badakizuen bezala, hainbat Euskal Herri bonbardatu zituztenetik 75 urte beteko dira 2012 hontan eta tokian tokiko hainbat ekimen, hainbat omenaldi bideratuko dira eta gaurkoan Galdakaoko herri hortara joango gara, izan ere Galdakao gogora elkarteak beste hainbat gizarte eragilerekin batera hainbat ekimen bideratuko ditu udaberriaren nolabaiteko tarte hori hartuko duena, honen inguruan galde egingo diogu, Galdakao gogorako kide diren, Eunate Barroeta, Josi Sierrari, gabon eta ongi etorri, Amaika Telebistara. Bada, aipatu dut, udaberri oparoa izango dugula, Galdakaoko herrian, hain zuzen ere, 75. Urte urren hori ospatzeko esan behar nuen. Bueno, 75. Urte urren horren omenez, ez dakit, azaldu aldia zuen, gutxitan bada ere, zer den martxan jarri duzuena, urrengo, hiru hilabeteetan, esan genezake, ez? Bueno, lehenengo eta behin izan behar da nor garen, ez? Guk sortu dugu talde bat, deitzen dela Galdakao gogora, eta hasi ginen biltzen orain urte bete, ze egin genuen hori zerutik zua dator filmaren herri bakoitzakin zuen zatitxo bat, eta gu bildu ginen Galdakoko egiteko, eta hortik aurrera pentsatu genuen bai aurrengo urtera begira ere zerbait prestatu behar genuela, eta horrela hasi ginen, baina orain hiru hilabetetako ekitaldiak prestatu ditugu, orduan ia zelan ateratzen den. Ekimen ugari eta beti ere, bueno, herri ekimen hortatik sortuak, ez? Bai, Eunatek aipatu duenez, guk pieza bat egin genuen dokumental osoago baten sartuko zena, ezta? Eta nik uste dut piezaren ideia hori oso interesgarria dela, ezta? Piezaka, batzuk dakitena jartzen, beste batzuk alegine asko eginez, sortu dugu, hor daukazuen moduan hori teselaz sortzen den, iaia zeramika oso bat sortu dugu, ezta? Saskibaloi dala pilota taldea dela edo futbol taldekoak, bakoitzak jarri du bere esatitxoa da guztion artean hori oroimenaren udaberria deitu diogun ekitaldiz jositako egutegi bat sortu dugu. Tein zuzen ere, udaberri hori hasi egin duzu behiadanik, oroimenaren omenez, eta uste dut argazki esposaketa bat badagoela jadanik Galdakaoko herri hortan, uste dut Sabino Arana Fundazioak eginiko esposaketa bat nolabait sustrebia zala hartuz, zuhumena propio egin duzuela, zein da nolabait esposaketaren historia? Bai, Sabino Arana Fundazioak egingo du esposaketaren zati bat, eta gero beste zati bat egin dugu guk, lortu dugu biltzea piloa dokumentu eta argazki Galdakao herrikoak, eta atzo aurkeztu genuen, kulturretzean, eta bueno, orain espero duguna da, argazki horietatik irtetzea informazio gehiago, eta jendeak esatea, dakiena, eta ematea berri informazio gehiago aurrerantzen ere proiektu honekin jarraitu alizateko. Espero duguna da jente asko etortzea, jake alegina egin dugun, Sabino Arana Fundazioak alegina egin du, ez argaziak bakarri, beste material batzuk biltzen ere, Galdakoko jendeak, Tomiri bota behar diogu hemendik aupada bat, Tomi Madina izan da, beste pertsona batzuekin batera, argazki zaharrak bildu dituen, eta orde nolabait osatu egin dugu fundazioak ekarri dituen materialak. Baina nik uste dut orain, Eunatek esaten zuen bidetik, osea, jendeak hori ikusiala konturatuko da, ahi ba, nire aitona, nire amona, nire auzokoaren amak egoera hori pasatu zuen, eta seguruenik tripan gordeta eukiduten historia bat kontatzera ausartuko dira. Da nik uste dut hori oso importantea dela. Oraindik pieza asko falta dira, herririk herri eta etxerik etxe bizi izan zirenak kontatzeko. Da nik uste dut, osea, orain errelato amankomunaz asko hitz egiten diren, oraindik kontakizun asko daude gordeta, eta jendeak tripa barruan dauka oraindik korapilo handi bat askatu gabe. Da nik uste dut, egoera majo izan daitekela argazkiak ikustea, han dauden elementuak ikuste eta, joño, guk ere badaukagu zer jakin eta zer kontatu. Ez dakite idea hona iruditzen zaizu. Bai, orain arte jendeak eukindau bildurra ondino sartute, eta berrenegaz animatzen diren apur bat, eta zerbait gehiago dakigun, gerra zibilaren. Honen inguruan ere galdegin nahiko nizuek, izan ere, omenaldiak egingo direla badakigu, 75. Urte urrenaren ekimenak bolo-bolo da biltza, instituzioak ere parte hartu dute, alako kontuetan, edo zen kasutan ez dakit zenbateraino gizarte mailan ezagutu egiten diren garai hartan gertaturiko kontuak, herrian herriko, historioak egongo direla imaginatzen dut. Ez dakit hasieratik has gaitezkeen, zer da gertatu zena duela 75 urte, nola laburunduko genuke egun haietan Galdakaon gertatu ziren
bakertakari lasgarri haiek. Eunate historiako irakaslea da, eta orduan nik uste dut egokiena dela erantzuna emateko. Bueno, nik uste dut Galdakoen garrantzitsuena dela Bilboko burdinesia. Ze justu dago Galdako inguratzen, eta gauza izan zen, ba, Alejandro Goikoetxea delako bat, beste bandora pasatu zela, gudarien bandotik frankistera, frankisten bandora, eta planoak, burdinesiaren planoak eman zizkiela bestei. Orduan jakin bazekiten nazionalei, jakin bazekiten hor zegoela burdinesia, eta orduan beste bide batetik joan ziren, eta horregaitik nik uste dut ere, hain ondo kontserbatzen direla gure inguru horretan bunkerrak, eta horrelako gauzak, baina ala ere sartu ziren, eta... Bai. Nik gauza bi azpimarratuko nituzke, niretzat ere harrigarriak izan diren, nik 50 urte luze daramatzat Galdakotik jolasten, eta inoiz konturatu ez nintzen tokiak, burdinesiaren pieza klabeak ziren, ezta? Orduan horiek arakatzen joan gara, eta ikusi dugu, adibidez, bekean, osea, bidetik oso gertu, 40 piku toki daudela, ikusgai fijatzen bazara, eta osea, Galdakoko jenteak bertokoek ez dugula jakin, eta osoan bizi zirenak ere. Da gero niretzatik erroso gauza importantea da, osea, horiek arakatzen joan garenean, topatu dugu, horiek eraikitzen egon zen jendea. Eta oraindik bizirik daude. Osea, 80 urtetik gorako pertsonak, horiek egiten ikusi zituzten eta batzuk lagundu ere. Duela gutxi elkarrizketatu bai, genuen. Bai, esan duguna, jendeak orain hartukin dau bildurra eta orduan ez daukonteu, ez ebes. Eta orain ja, zigara jende hori bilatzen, grabatzen eta nire ustez hori da funtsezko ere. Bai, eta oraindik ere, diskurtso bizi horiek geratzen dira, nola aurkitu dituzue. Bai. Nolako, ez dakit, sakontzen lana bideratu behar izan duzue? Ba, nik uste dut jendearen gana hurbildu eta aukera eman kontatzeko nahikoa izan dela jendeak, osea, entzuteko jarrera batekin eta hori interesatzen zaizula esanez, jendea kontatzen hasteko. Orduan, osea, pixka bat, nahi baduzu, osea, paisaje fisikoaz gain nik uste dut paisai humano oso importantea dela eta ez Galdakoren kasuan bakarrik, beste herri askotan egongo dira oraindik 80 urtetik gorakoak gauza kontatzeko dauzkatean. Orduan, lehen erakusketarekin esaten genuena, osea, jendeari beldurra kentzeko edo beldurra disolbatzeko nola baita, ez da? Esan, jende batek nahi duela euren historia ezagutu, jendea hurbiltzen dela euren gana, mikrofono batekin eta kamara batekin hurbiltzen gara, baina hori badaudela historia, osea, histori orokor hori osatzeko historia txikitsuak kontatzeko. Ez dakit, bai, eta enteratu gara jende hori zegoela eta basekiela ahoz, aho, izan da. Ba, batek kontatzen dizu historia bat, gero erlazionatzen duzu beste pertsona batekin, eta gutxinaka, gutxinaka. Igor Letza beraz aurkitu duzu, orain, izpilu horren bestaldera joan gaitezen, izan ere, Igor Le bat dagoen bezala, hartzaile bat ere, egon behar da, zenbatera ino gizarte interesa badago, duela 75 urte gertatu ziren kontuen inguruan, zenbaitetan badirudi gazteriari interpelatu egiten zaiola, ez dakit, etorkizuna sustatzeari begira, etorkizun diskurso horiek eraikitzeari begira, zenbatera ino dago implikatuta gazteria, bakontu hauetan, duela 75 urteko gertakarietan. Ba, kasu honetan gu, nik ikusten dut Galdako herrian bai dagoela implikazio hori, zeguk egin duguna da, herriko elkarte guztiei gonbidapena luzatu, gurekin parte hartzeko eta eurek nahi daurien ideiagaz, ba, zehoz erreitea kontuen inguruan. Eta adibidez Galdakoko gazte asamblea animatu da, oza, gazteon isla da bitxia, egin gaude kalean txerki bat, jantziko dira gudariz eta frankistez eta egin gaude kalean txerki bat, eta bueno, implikazioa bat dago eta interesa ere nik ikusten dut, baina oraindik falta da pilo bat. Gazte guztiak interes hori eukiteko. Bueno, ekintza gehiago dauzkate buruan eta oraindik gelditzen diren fasisten eta frankoren ikurrak ere bildu nahi dituzte, eta bueno, hor badituzte hain bat ideia nik uste dut bihotzetik ateratzen direna. Baina atzo bertan, gaztea den Galdakoko alkateak ere kontatzen zuen bera, 18 urtekin enteratu zela, bere birraitona, hil egin zutela, fusilatu egin zutela. Eta gero, behar badaude gazte asko interesik ez dutenak adierazi, ez dakitelako bere familian bertan, edo bere etxe ondoan, edo bere auzoan, oso gertakari latzak egon zirela, ez ja bakarri pertsona bat hil zutelako, bizik, eta gerra inzibilizatu horrek, egoera oso bortitza sortu zelako, herritarrentzat, ez da? Eta orduan, nik ez dakit nola lortuko dugun, ez bakarri Galdako, beste toki batzutan, jende gazteari jakin min hori piztu, eta pizten duzunean, nik uste dut, beraiei bururatzen zaiela zer egin eta nondik bilatu informazioa. Adibidez, testu liburuetan, historiako testu liburuetan, gerra zibilari buruz oso gutxi agertzen da. Eta ni justo aurdena bilgai hori ematen, klasean, nire ikasleekin, eta esan nire lan kreatibo bat egiteko,
eta euren originaltasunarekin ba, lortu dituzte gauza pilo bat ikastea eta interes hori piztu zaie. Eta joan dira Gernikara, joan dira pilo bat lekutara ikustera segertatu zen, eta orduan interesa bai daukate. Gauza da solen motibatu interes hori aurre eramateko. Eta motibatzeko bide ere badirudi, martxan jarri duzuen udaberri. Oroimenaren udaberri hau zeren, bueno, ba, pentsa daiteke halako ekitaldietaz mintzatzen ari garenean, hausnarketak, hitzaldiak izan daitezkela bidea, argazki esposaketak, edo zein kasutan badira ere, ba, kulturaekin erlazionatzen diren, beste hainbat ekimen, eta bertan kalentzerki ere ipatu diguzue, dantza proiektuak ere badituzue. Ez dakit, bueno, ekimen ugari badituzue, proiektua oso handitza baita, aipatu halko zein dituzketen gutxienik, zeintzuk diren landuko dituzuen eremuak. Hombre, nik uste gustu guztietarako gauzak asmatzen edo bilatzen zaitu. Adibidez, hitzaldi bat literatura eta gerra zibila pentsatu dugu, beste bat ere ba, pixka bat ikuspegi soziologiko, historikotik hamarkada horren egoera aztertu, baina gero badago hori musika, badago kale antzerkia, badago kirola, hori badago poetas rojos delakoak ere etorriko dira bere poesia kontatzera. Osea, nik uste dut hor egon dela pixka bat giltza, ezta gustu guztietarako eta adin ezberdinetarako ekimenak pentsatzea, ez dakit. Bueno, eta gauza interesgarrienetako bat izango da bi bilaldi prestatu ditugula, herri guztia gonbidatuta dagoela eta bunkerretatik bilalditxo bat egingo dugula, ba argazkiak eramanez, ta salduz zer zen bunker bat eta nondik zeuden eta bi egunetako ekimen bat da. Hor kontatzen dugu Gangurenen laguntzarekin, Galdakoko menditaldeak lagunduko digu, Miren Hernandok ikusten badu, badakigu berarekin kontatu dezakegu. Elkarteare. Bai, osea, herrian dauden beste indarre, ez dakit nola esan, indar sozialak edo inplikatu nahi izan dugu. Orduan, osea, guk diskurtso bat botatzea baino nahi izan dugu jendeak parte hartu dezan eta bere hitzekin kontatu dezan pixka bat oinarria jar, ez dakit lortu dugu. Lehen esan duzun arira, ez? Ba, jendearen interesa pizteko helburuarekin. Orduan ikuste dut apur bat lortu dugula, baina orain ia jendea datorren eta bukatu baino lehen nik beste gauza bat esango nuke. Osea, topatu dugula ere udaletxearen ateak zabalik eta laguntzarako eta elkarlanerako posibilitatea ere topatu dugula. Bai. Prentsa arduraduna, bai alkatea, bai, osea, talde politiko ezberdinak, gutxienez ateak itxi baino, ateak zabaldu egin dizkigute, eta bueno, dirutan ez dugu laguntza askorik izan, dan esan behar da, baina bai animikoki eta bai filosofikoki. Eta esposaketan, bai, esposaketa eurek, oza, guk aukeratu digutu argazkiak eta, baina eurek izan dira prestatu dutena, eta hor bai eman digutela laguntza. Eta elkarlana, bueno, nik uste dut oparoa izan dela, ez da? Bueno, nik uste dut hori izan dela politena, azkenean herri guztia batzea lortu dugu, proiektu batean, oso zaila dela hori herri batean, ba, interes eta sensibilitate politiko askotako jentea bildu dugu proiektu hau aurrera eramateko. Eta nik uste dut hori dela gauza garrantzitsuenetako bat. Eta bueno, gero gazten implikazioa ere. Ba, azken hausnarketa positibo horiekin geratuko gara, orain arte ereindakoan ea usta positiboa ere lor dezakezuen, hori menerako udaberri hontan, sorterik honena, nahiz eta susmatzen dudan merezi ere. Ez duzuela, izan ere, merezi bai, baina behar ere ez duzuela izango, izan ere, lanugari dagoen artean. Eskerrik asko, esan bezala, Josi Eunate bertaratu izanagatik eta prestaturiko esposaketa zabalau egin izanagatik, urrengora arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko.